Likadura buru jabetzari buruz, ideia nagusi moruan atera duguna izan da, behar dugula eragile sendo eta potente bat, lagunduko dozkuna ustartzen bai konsumitzaile eta ekoizleen arteko lotura hori. Ze ideiakin, alde batetik garbixean ekoizteko, hau da, gure jarduera, lehen sektoreko jarduera ezin da joan ingurumenaren gure ekosistemen kontra, beste alde batetik inork ez duzku inposatuko ze jan behar dugun, guke hori guke erabaki behar dugu, ze nahi dugun jatia eta nola nahi dugun jatia, eta hildo hortatik bai behar dugula, bai ikusten dugula beharrezkoa, eragile sendo bat lantzia, sortzia eta sustatzea, helburu hoiekin. Bai, kaixo, ekonomia sozial eraldatzailearen inguruan, bueno, atera dugun ideia nagusia izan da, batetikan, ba, kontzeptu bezala berria dela, eta kontzeptu hori ba, ongi definitu eta sakondu beharra dagoela, eta gainera ba, sozializatu beharra dagoela, bai barne mailan, eta baita kanpora edo kalera begira ere. Horrekin batera, ere aipatu dugu betiko espazio publiko pribatuen espazio horietatik haratago, ba, espazio berriak sortzeko beharra dagoela, elkarlan berrien beharra dagoela, eta espazio horiek gainera ba, nolabaiteko berme juridiko bat ere behar dutela, eta berme hori etorri daitekeela ba, kontratazio publikoetan klausula sozialak ba, legez esartzearekin. Kaixo, tokiko garapenaren inguruan, bueno, eskatu digutenez idei izar bat, ba, idei bakarra botako dugu, edo proposamen bakarra, eta proposamena da gaiaren inguruko gida bat ateratzea, nolabaiteko liburu zuria, ikusten dugulako gai honen inguruan daudela desoreka handiak, ez? Desoreka ekiden artean eta desoreka eskualden artean. Eskualde batzuetan badaude ja martxan dinamika oso indartzuak, eta gure kiden artean batzuk gaian oso zentratuta daude, eta inkluso kargo publikoetatik dedikazio osoarekin lantzen ari dira gaia, baina badauzkagu beste aldetik eskualde batzuk non ez dakite hau zer den, ez dakite, baldin badakite, ez dakite nundik hasi, eta hode militante batzuk usaindu ere ez dutela egin, nahiz eta modako hitza edo kontzeptua izan. Beraz, honi erantzuteko proposatzen duguna da, orain arte metatutako ezagupen eta azterketa teoriko guztia batuko duen gida bat, edo sintesi bat, jendea ez gehiegi eskargatzeko, hau da, marko teoriko bat emoteko gai honi, eta baita ere adibideen zerrenda bat. Eskualden tipologiaren arabera egiten ari diren edo egin daitezken proposamen zehatzak batu, eta jendeari eskaini nolabaiteko menu bat jakiteko alde batetik zer den hau, zer den tokiko garapena, eta bere eskualdearen tipologiaren arabera nundik edo ze iniziatiba zehatzekin abiatu daiteke dinamika bat. Ez, orduan hori da gure proposamena, tokiko garapenaren liburu zuria prestatzea. Eta hor gaude, gu gaude etxerik gabe gelditzeko arriskuan daudenekin. Gu gaude izteko mehatxua duen lantegian. Gu gaude soldatari gabe gelditzen ari den familiarekin. Gu gaude etorkizunik ikusten ez duten gazteekin. Pensiorik gabe gelditzen ari diren nagusiekin. Lan baldintza makurragoak onartzera behartuta dauden emakumeekin. Hoiekin guztiekin gaude gu.